Bakoitzaren identitatea bere hizkuntzaren sustraietan dago. Nola uler daiteke zentzu bat galtzea, kulturaren ardaz garrantzitsuena. Itzalezko irudia agertzen da. Zabildu bat Aurpegi itsua gabeko arima. Aspaldiko partez saiatzen ari dira, gure eskuetatik betiko altentzen. Historian zehar dirauen altxorra, orain eta beti defenda dezagun. Itzalezko irudia agertzen da. Zabildu bat Aurpegi itsua gabeko arima. Nekez,